pertsonaiei kosta egiten zaie onartzea nor diren. Bizitzako momentu honetan nor diren, onartzea, ezagutzea, jakitea, kosta egiten zaie, errekonozitzea eta ondorioz bebai kokatzea. Kasu askotan nik esango nuke, kanpotik hobeto ikusten dela nun daude nor diren, eurak barrutik baino, ez? Ez da kasualitatea denak daude, nik uste denak daudela, bizitzaren erdigunean, edo inkluso haratago, eta egin dute bizitzaren zati bat, eta heldu dira nunbaitera, eta hor heldu dira, eta ez dakite ziur hori izan nahi zutena, hau da, horra heldu nahi zuten, euren buruari galdetzioten nola heldu naiz ni ona, nik erabaki aldut ona heltzea, bueno, batzuk konturatu dira, beste batzuk ez dira konturatu ere egin bizitzak aurrera egin duela, ez da? Baina, bueno, denbora aurrera doala ikusita, gehienei sortu zaie alako ezin egona, alako kezka bat, alako larritasun bat, ez? Denbora badoa, eta batean, konturatu dira, jada gauza batzuk ezin izango dituztela egin, eta alako ansiedade bat sortzen zaie askori ez ditutzen gauza asko egiteko. Honek eramango ditu kasu askotan egoera patetikoetara, kasu batzuetan mintzat, ez? Adibidez, ansiedade horrek, batzuk sentituko dute sexualki erakargarri sentitzeko urgentzia bat, adibidez, ez? Ipuinen batean, ez? Ikusten dute, adibidez, gorputza bat, zimeltzen hasita dagoela, baina oraindik ez daude gaizki, ez? Zahartzen hasita daude, ez daude zahar. Eta nik uste dut hori dela dauden puntua, ez da? Ipuin batean, badago elkarrizketa bat, bi emakumeen arteko elkarrizketa bat, eta batek esaten dio besteari, zailena ez da zahartzea. Zailena zahartzen hastea da. Eta hori da, nik uste dut puntu horretan daude, ez da? Zahartzen hasita, konturatzen, gogorren agian hori baita, konturatzea, zure gorputza zahartzen hasi